Ukrainako aurrak iritsi dira eta Txernobil elkarteko kideekin izango gara eta baita Harrera familia batekin ere. Txernobil elkarteko bolondresa zaitugu Lidea, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ba, oso ondo. Eta gainera, ez zara bakarrik etorri, hemen dago, Jare, arratsaldeon. Kaixo. Kaixo. Bueno, zu bolondres zaitugu okerrezpanago 20 urte baino gehiago daramatzazu. Bai, nire lehengusina izan aspaldi aurrak ekartzen, Ukrainiakoak, nire lehengusuak bezala ziren, eta pixkanaka hola sartzen joan nintzen, eta, bueno, azterakoan, ni ere bolondres bilakatu nintzen. Aurten zenbat aur etorri dira Euskal Herrira? Guztira, Euskal Herri osoan 85 neska mutiko daude. Zuek urte askotan ekarri duzue Katia, aurten ez da etorri? 18 urte egingo ditu aurten Katiak, eta, bueno, adin horretako neska guztiak bezala, bere lagunekin egon nahi du Ukrainian, baina 7 urte zituenetik 15 izan arte etorri da gure etxera, etxekoa da. Beraz, Jare, zuk aizpa nagusi bat baduzu, ez da Ukrainakoa, nor da bera? Katia. Bai, eta zer moduz, ibiltzen zinen berarekin, ondo? Jolasten? Bai, ze ondo. Hala ere, Lide, zuek eskatzen duzue, familia gehiago etortzea, beti berriren bat animatzen da, baina gehiago behar dituzue. Bai, urtero bizitatzen ditugu dozenaka aur Ukrainian ona etorri behar dutenak. Gerra hasi baino lehen Euskal Herriko voluntarioa joaten ginen Ukrainiara bertan bizitatzera eta jakiteko beharra dutela etortzeko eta baliabiderik ez dutela beraien kabuz ateratzeko herrialdetik. Orain Ukrainian bertan ditugu voluntarioak eta hori, dozenaka aurre ikusten ditugu eta agertzen diren Harrera familia berri guztiak aurra dute. Ongi iruditzen baldin bazaizu, Harrera familia berri horitako batekin hitz egingo dut hemen aldamenean Lide eta Jare eskerrik asko, ze ondo. Eta hemen daude Javi, Dorleta, Ana daukago ametik, Jare eta Peru. Okerrazpanago, arratsaldeon boskote. Zer moduz? Gustora. Hemen esperientzia berrixekin eta aurten nola doien. Bai. Bueno, Dorleta, lehendabiziko aldiz Harrerako ama zaitugu, zer moduz? Lehenengo esperientzia nola joten ari da? Egisa esan oso ondo. Zeuko gene horre kezka txiki hori ez, aber zelan izango zan, zelan moldatuko ginen, bera gustura egongo zan, eta anak erraztu duzku asko, astebete doia, eta emuten daia, faten basa moduan 2 hilabetez, gisa esan komunikatzekoa da daukoen hizkuntzaren arazo hori, ze beste dana egunerokoan, bai jan, lo, jolastu dana bat geixo moduan itxen dago. Bueno, ia esan hemen denbora pixka bat egiten ibili gara, elkarra ezagutu dugunotik guztiok eta Peru eta Jare eta baita beste Jare ere bai, Anarekin jolasean ibili zarete, zer moduz izaten ari dira lehendabiziko egun hauek? Ondo, bai. Asko saintzen duzue? Bai. Berekin jolasean batzutan eta, ondo. Bai. Berria da guztia, baina batean aizpa berri bat, ez da? Bai. Ondo? Bai. Ondo. Dorleta, jakinaiko nuke pixkat bukatzeko edo elkarrezketa borobiltzeko nola sentitzen zarete edo nola animatu zineten? Behitxu oin neko berandu konturatu ginen, sare sozialetan ikusi gauen nola Harrera familiak falta ziren, eta gure artean komentagoan, zagatik ez ginen informatzen. Baizokoen betik eska hori, baina etzak egun zertako zan, ze egoeratan, eta gerturatu ginen elkartera, konturatu ginen benetan gure baloriekin, ero gure nahi horrekin oso bideratuta zazien gauzak ziela, osasuna batzeko, beraien osasuna betzeko, ez garela beraien familia bihurtuko, eura badauki beraien familiak, guizengo gare, bere beste etxe bat, baina helburu horrekin, beraien osasun hobetu, pixkat handik atara, eta beste erozein umek moduan, uda bat pasau daixen eta disfrutau, merezi da bielako. Eskerrik asko, Dorleta, Javi, familia guztiari, baita Lide eta Jareri ere, eta mezu horrekin gelditzen gara, ez da? Urtero familia berriak animatzen dira Txernobileko aurrak ekartzera, baina jakin gero eta gehiago ere behar ditugula, oraindik bertan Txernobilen gelditu direlako, etortzerik izan ez zuten guztiak beraz hemetik, mezu hori bidali nahi dugu, ez da? Animatu guztiok, Txernobileko aurrak Euskal Herrira ekartzera, eta beraien osasun egoera pixka bat, hobetzera, eta hemetik agurtuko dugu guztiok, bai? Eskualtzetuta? Aizue, uda ona pasa! Agur!